aurten bueltan gara, 0-3 urteko haurren zaintzen inguruan solasteko. Laborategi honetan, hainbat gai mahaigaineratzea interesgarriak direla iruditzen zait, hala nola zaintzak edo zaintzek aurren garapenean duten eraginaz solasteko, baita helduak edo bide laguntzen duen helduak zer nolako jarrera edo papera izan beharko luke, ez. Hainbeste hitz egiten da zaintzen inguruan, baina asko nahasten den gai bat dela uste dut, ez? Eta nolabait laborategiak aukera ematen digu partekatzeko, solasteko eta hausnartzeko gai guzti hauen inguruan, ez? Parte hartzaileen inguruan egia esan iruditzen zait bizitzan zehar zaintzak nola edo hala ikutzen gaituztela jendarte guztiari, ez? Bai haur txikiekin ari garen hori, baita gure nagusiekin ari direnei, ez. Hortaz, gai honetan interesa duen edozein profesionalei bideratuko nuke deia, eta baita familiei, ez. Iruditzen zait, profesional eta familien arteko partekatze laborategi bat oso interesgarria litzatekela. Nolabait gure ikuspegi profesionala eta familien bizipenak partekatzea erabat interesgarria iruditzen zaidalako, ez? Eta nolabait denon artean hausnarketa hori egitea oso interesgarria iruditzen zaidalako. Orduan, animatzen zaituztet, interesa duzuen edonori laborategi honetan parte hartzera.